Bueno, dano gauz, eta ziengo gara, bale? Egun ondan hori, eta ongi etorriak oiko osoko bilkura honetara. Aztergai jarraituz, lehenengo puntua, 2022ko otxailaren 25ko osoko bilkurarenak eta onartzea, ala daukio, hau batez onartzen dugu? Hau batez onartzen da. Bigarren puntua, Akziona Agua enpresaren eskaera. Aztepe, Dudea eta bainerako hondakin uren araztegiak eta saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua duen desoreka ekonomikoa etortzeko. Hau jasangarritasun eta zerbitzu batzordean aztertu zen, hau batez ezezkoa bozkatu zen, zozer esatekorik, hau batez ez etxamoten dutzu. Hirugarren puntura joko dugu. Aztepe, Dudea eta bainerako hondakin uren araztegiak eta saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren eta Moretetxanako saneamenduko lehen mailako sarea ustiatu, kontserbatu eta mantentzeko zerbitzuaren kontratua bigarrenez luzatzea. Hau jasangarritasun eta zerbitzu batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. Hau batez onartzen da. Laugarren puntua, F 2022 lau fakturaren zerrenda baliokustu eta onartzeko proposamena kontu hartzaitzeko eginkizunez betetzea, bigarren espedientea. Hau gazun batzuaren aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. Bosgarren puntua, itzitako ekitalditako fakturak onartu eta ordaintzea. Hau ere gazun batzuaren aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. Zigarren puntura joko dugu, 2022 urteko soldataren 2% igoera onartu. Puntu hau, langileria batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, zozer esatekorik, hau batez onartzen dugu. Hau batez onartzen da. Zazpigarren puntua, produktibitate osagarria ezartzeko irizpideak onartu. Hau ere langileria batzordean aztertu zen, zozer esatekorik, bai, Ander. Bai, puntu honetan aztertuta gero eta batez langileekin kontrastatu eta hitz egin ondoren, baiezkoa bozkatuko dugu. Argi dago, komentatu egin zena, langile batzuk, egiten daben lana handia dela, eta sarriten berak edo lanpostu dagokiona baino gehiago. Orduen, eurentzako rekonozimentu bat ezinbestekoa da, eta horregaitik alde bozkatuko dugu puntu honetan. Duen hau batez onartzen da. Zortzigarren puntua, 2022 urteko lanpostuen zerrenda aldatzea onartu. Hau langile batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen dugu. Bederatzigarren puntua, 2022 urteko aurrekontu plantilla onartzea onartu. Hau ere, langilea batzordean aztertu zen, hau batez onartu zen, hau batez onartzen da. 10garren puntua joten dugu, 265, zenbaki diun alkateen dekretua, perri ematea 2022 urteko araudi plana onartzea. Araudi plana onartuta dagoela. 11garren puntua, orokoaren berri ematea, ezkontza zibilak egiteko alkateen eskumena eskuarritu izana, 300 eta 89 alkatearen dekretua. Toki araubidearen oinarriak arautzen dituen legearen 21 eta 3. artikulu. Eta udal araudi organikoaren 76 artikulu lotuta, kode zibilaren 51 artikuluak eta toki erakundeen antolaketa jarduera eta erregimen juridikori buruzko arauaren 44 artikuluak ematen dizkidaten eskuduntze espaliaturik, ondorengoa erabaki dut. Lehenengoa, Luciano Martínez Iglesias, Moretetxanako udaleko zinegotzi jaunaren eskuiztea ondorengo ezkontza baimentzeko almena. Jose Ramón de la Calle Pérez eta Marina Álvarez Txarro. Ezkontza martxoaren 26an izango da. Iker Loroño Iturbe eta Cristina Lana Jorro, jaun-andreak arteko ezkontza 2022ko apilaren 22an izango da. Bigarrena, Leire Ugarte Arroita Jauregi, Moretetxanoko udaleko zinegotzi handiaren eskustea ondorengo ezkontza baimentzeko almena.
Erlantz Betanzo Jurrebaso eta Maitane Olealdekoa Ortuondo. Hau, martxoaren 26an izango da. Hirugarrena. Ander Uriarte Pujana, Amaitetxan udaleko zinegotzi jaunaren eskustea, ondorengo eskontza, Jon Ruiz de Cortázar eta Eider Bikarregi Bilbao. Hau, apirilaren 23an izango da. Laugarrena, Alicia Hernández Cid, Amaitetxanako udaleko zinegotzi Andreen eskustea, ondorengo eskontza baimentzeko almena. Pedro Galindo eta Claudia Marcela Bonilla. Hau, ekainaren 4an izango da. Bosgarrena, Itxaso Berojalbi Zabala, Amaitetxanoko udaleko zinegotzin Andre eskustea, ondorengo eskontza baimentzeko almena. Rubén Iturbe eta Enara de Pablo. Eskontza hau irailaren 17an izango da. Zigarrena, Alba Gutierrez Gómez. Amaitetxanoko udaleko zinegotzi Andreen eskustea, ondorengo eskontza baimena. Ander Loizaga eta Zurine Baroja. Hau ekainaren 4an izango da. Zazpigarrena, Barabakia udalbatzan emotea momentu honetan egiten gabizena, eta 8. eta azkena Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko dela. Hamabigarren puntura joko dugu, alkateak eskorduta tokiko gobernu batzordeak gertuko erabakien berri ematea, azkenengo udalbatzatik 9 erabaki hartu ditu. Eta azkenengoz, 13. puntura, eskariak eta galderak, batematek eskariak, bai bego. Egunon guztioi. Sahararen egoera dala eta Zornotzako Bilduk mozio bat zartzeko intentzioa baldin badauka ere, oraindik denpora bonestuz junez eta afektatuekin eta elkarte desberdinekin biltzekoak garen enean eta egoera hau kontestuz kanpo geratu ez dadin izan ere hurrengo osoko bilkura maiatzerako aurreikusita dagoen, argi utzi nahi dugu EH Bildutik elkartasun osoa adierazi nahi diogula herri saharauiarrari eta kezka sartzen ditugula alderdi sozialistak eta gobernuak kasu honetan herri saharauiaren inguruan hartu dituen eta Marokorekin egin dituen hartu dituen erabakien inguruan eta berriz ere edo maigainean utzi nahi dugu herrien autodeterminaziorako eskubidea eta ikusi dugu taldetatik ere askok ere herri saharauiarrari elkartasuna erakutsi diotela eta ondo legokela zentzu horretan herri guztien kontundentzia berdinarekin herri guztien autodeterminaziorako eskubide hori maigaineratzea eta kontundentzia berdinarekin bestea, besterik barik. Eskerrik asko, bego, bai, Alba zure daitza? Ez, gure taldeak bebai eukin dugu intentzioa sartzeko, ez dugu eukin horrendik denborarik lantzeko, baina nik, espero dut akordi bat eraeltzea, gu bebai Sahara herriarekiko elkartasun handia, dana, nahi dugu hemen adierazi eta zeo zer aterako dugulakoan, Eskerrik asko, Alba. Alicia, ¿zu pescatu duzu hitza? Sí, por favor. Vale, nosotros mantenemos que la solución en el Sáhara debe estar en el marco de la ONU. El Gobierno impuso el debate necesario que saca la cuestión del Sáhara de la vía muerta, pero no confundamos impulsar un debate con imponer una solución. Eso solo ha sucedido en España con el Gobierno del PP en las Azores y sobre la guerra de Irak. El PSOE nunca se saldrá del marco de Naciones Unidas y de apoyar los esfuerzos del enviado especial para el Sáhara de la ONU, quien tiene en España y en los y las socialistas a sus mejores aliados para encontrar un acuerdo entre Marruecos y el pueblo saharaui. Un pueblo al que este gobierno respeta y quiere porque siempre que gobierna el PSOE, el debate sobre las soluciones se impulsa y la ayuda humanitaria al Sáhara, crece. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, Alicia. Hildo honetatik argi geratu da gure posizioa, bai Madrilgo Kongresuan eta bai Legebiltzarrean be bai. Eta, onartezina da saharauek etekien eskubidea urratzea era horretan, eta, bat egiten dugu hildo horretatik jongo dizan, ekintza guztiekin. Besterik, bukatutxat ematen dugu gorko udalbatza, egun hona izan, eta aztu egura hobea izatea.